Euskadi Irratian, Faktoria. Goizeko 8:27 dira. Faktorian gaur gonbidatua, Joseba Asiron, Euskal Herria Bilduko Iruñeko alkate gaia. Asiron jauna, egunon. Egunon, zer moduz. Ondo eta zu, zer moduz hasi duzu urtea? Bueno, ba, ongi, momentuz, ongi, egun gutxi pasa dira, momentuz lanetan zuen izan dugu, baina, bueno, pues haizu, pues aurrera egin behar. Itzordu nagusi batekin, maiatzean izango diren, udal eta foru eta Nafarroko gobernuko hauteskundeekin horrekin hasiko zen duten seguraski urtea, zita hori buruan. Bai, bai, bai. Orain ja, vamos, hemendik aurrera datozen hilabete hauetan maldan gora jarriko da dena esaten den bezala. Zuk esan aduzu, aldaketa politikoa etorriko dela maiatzean, zergai zer somatu duzu bakalean? Somatu ditut gauza ezberdinak, ez? Batetik jendearen nekezia ikusten dut. Ikusten dut jendeak perzibitu egiten duela legealdi hau alferrikakoa izan dela. Galdu egin ditugula lau urte, Iruñak galdu dituela lau urte, eta enfin, eta itxaropentsu dagoela gauzak aldatuko ote diren. Eta gero, egia da ere, nire inguruan eta gertuko inguruan begiratzen dudanean, ikusten dudala berriro ilusioa, ez, orain dela gutxi, kontatu nuen, nola urteetan zehar, aurreko lau urteetan zehar, gainera askotan esan izan diate galetik, zuzara aurreko alkatea, ez, eta hori behin eta berriro esaten ziaten, azken aldi honetan berriz esaten diatena, zuzara urrengo alkatea, ez, eta horrek sekulako morala ematen du, ezta? Egia da, boto aurrerakoien bazaku horretan nahi baduzu, arrantzan alderdi asko ibiliko zaretela, zuek, Euskal Herria Bildu, alderdi sozialistare bai, zurekin Nafarroa Podemos, geroa bai, inoizko leia hundien aurre ikusten duzu boto emaleak erakartzeko? Bueno, nik uste dut beti izan dela, ez? Zorionez, Iruñan, Nafarroan, Euskal Herria osoan, bipartidismoak ez du inun eta inoiz funtzionatu, beti panorama askoz ere anitzagoa izan dela, eta hori azken finean aberastasuna ere bada. Ezta, kontua da, badaudela gero hor noski, pues igual banaketa batzuneiko, ez dakit, ez, naturalak ez direnak. Adibidez, Espainiar eskerrean deitu dezagun horrela, aurreko legealdian, aurreko hauteskundeetan egontzen banaketa ez da oso normala. Haiek beraiek esan izan dute, elkarrekin joan ezkero, ba hori ez, Podemos, Izquierda Ezkerra eta horrelako taldeak, ba Iruñan bertan bizi negotzi aterako zituzten, eta bereiztuta joategatik ez zuten bakar bat ere lortu, ez da horrek eragina handia izan zuen, aldaketaren aldeko udal gobernuaren erolaldian. Eta berriz behin honetan badirudi eskuina dela nahiko zatikatua datorrena, ez? Eta printzipioz hori, bueno, pues ona izan beharko litzateke ere. Ona, esan nahi duzu UPNek boto gutxiago lortu ditzakelako? Bai, nik uste dute zatiketak kenduko diela, eta gainera baita ere egin duten politika, pues ez dakit, ez, udal politika nahiko kaskarra izan delako. Ezta, orduan pensatzen dut hor egongo dela, ez dakit botu aldaketa bat edo abstentzioa, edo nik pensatzen dut eskuinak hemen Iruñan egin duen kudeaketa benetan desastre bat izan dela, ez dute ongi egin, ez da beraien boto emailez pentsatuz, eta beraz, pentsatzen dute urrengo hauteskundeetan zigorra jasoko dutela. Bide batez, Enrique Maiak ez duraindik erabat argitu izangote den alkategai berriz ere, ala ez? Ez du argitu, nik beti esan izan dut, hori ez, bera orain eseritzen den tokian eseri izan naizela ni, eta beraz, pentsatzen dut, ja behin bera izan zen, alkatetza galtzen zuen UPNeko lehenengo alkatea, eta orain ez lukela berriro jarriko, hori ez, posibilitate hori mai gainean. Navarra Suma etzen sortu Iruñeko alkatetza lortzeko, baizik eta Nafarroko gobernua ez zuten lortu, eta beraz porrota jaso zuten, eta ez bakarrik ere, baizik eta argi eta garbi ikusten da ez dutela inoiz lortuko bide horretatik. Eta hori da segurazki, hori orain Navarra Suma horrelako krisian egoteko, ez, arrazoi nagusia. Eta beraz, panorama horretan ikustut eragina izango duela Enrique Maiaren, erabaki
erabaki hartze momentuan. Gainera, argi dago, baita ere, barne mugimenduak egon direla Enrique Maiaren atzean, nunbait mugimenduak egon izan direla ez aurkezteko berriro. Ta, ni pentsatzen dut hori ere pertsonalki eragina handia izan behar duela. Enrique Maia lehiakide sendoago izango litzake? Zure aurrean, nola aurrekusten duzu lehia hori? Bueno, egia da, ni pentsatzen dut egin altzutena egin dutela eta egin dute gaizki. Beraz, bera izan da edo beste bat izan da, ez dakit noraino, eragina izango zuen. Ezta? Nik pentsatzen dut Enrique Maia politikoki dagoela guztiz amortizatua. Pentsatzen dut legealdi honetan aukera on bat galdu duela sendotzeko bere ba hori ez bere figura eta bere partiduarena udalean eta orain oso berandu dela hori aldatzeko. Ezta gainera ezin dugu ahaztu ezta ere momentu honetan Enrique Maiak bere taldean duen konfidantza oso urratua egon behar duela. Ze bere zinegotziek behin eta berriro jaleo batetik bestera eraman dute Enrique Maia. Ez da bakarrik Enrique Maiaren porrota izan, baizik eta udal talde guztiarena. Egoeran honen aurrean, zein da Euskal Herria Bilduk Iruñerako eskaini nahi duen errezeta? Bueno, ba, errezeta nik esango nuke hitz batean soziala dela, hau da, azken lau urte hauetan ikusi izan ez duguna. Badira hitz asko eta adibide asko definitzeko ze izan den legealdi hau, baina gauza guztien gainetik nik azpimarratuko nuke ba, diru alferrikatzea izan dela, eta adibide bat jarriko dizuet. Ezta? Orain salestarren dorren azpian, hor egin dituzten etxe elitisten azpian, Enrique Maiak eta bere taldea kokatu nahi dute Zibiboxa, ezta? Hau da gune kulturala, ez? Auzoko gune kulturala. Eta horretarako 10 milioi euro gastatu nahi dute. Bitartean hori, gastatzen duten bitartean jendeak hain gaizki sufritzen duen garai honetan, pues adibidez ez dute planteatu etxe bizitza sozialeko plana oposizioak aho batez eskatu genion bezala. Ez da, beraz nik uste dut, horrelako detaileetan, batez ere hitz potoloetan, baino horrelako, ez da git, eguneroko politiketan eta nabaritzen dela ezberdintasuna. Guretzat, momentu hau, eta datorrenarekin, nunbait, espezialistek adituek diotenez, datorrenarekin, nik uste dut, udalak, inoiz baino gehiago, egin behar duela jendearen aldeko politika. Zer eskainiko duzuzuk, etxe bizitza esparruan alkate baldimazara? Bueno, egin genuen orain dela lau urte adibidez, guztiok dakigu udaletan dauden kompetentziak mugatuak direla, baina bado gauza bat bai egin daitekena eta guk egin genuen. Guk eredatu genuen etxe bizitza udal parkea guztiz abandonatua, Iruñeko udalak garai hartan kalkulatu genuen 600 bat etxe zeuzkala, eta konpondu genituen etxeak 150 inguru 160 etxe inguruko konpondu genituen eta gainera okerren pasatzen ari zen jendearen eskuetan jarri genuen eta gainera obra hoiek egin ziren hori ez entrepresa txikiekin saiatu ginen hori zaintzen eta berriz legealdi horretan politika hori gelditu egin zen eta bakar bat ere ez da konpondu. Orduan hor badago adibidez udalak bere kompetentzia gutxiekin egin dezaken zerbait handi. Aurreko hauteskundeetan Euskal Herria Bildu zure alderdia eta zure hautagaitza bigarren indar izan zen Iruñean eta neurri handi batean sozialisten jarrerak oztopatu zuen zu berriz ere alkate izatea. Momentu honetan alderdi sozialistak Iruñean ez du zerrendaburu berdina izango, Ema Sainz gaur egungo gobernuko bozeramalea izango da. Hasteko ezagutzen duzu bera, ez da? Elma Sainz ezagutzen duzu. Bai, bai, hoize ezagutzen dudala. Elma Sainz egontzen zinegotzi bezala garai batetan Iruñean, denbora gutxi, bada ere, baina egontzen. Eta, pertsonaki ezagutzen dut. Gero, egia da, nik benetan ez dudala uste gauza hauetan, afera eta erabaki hauetan, erabaki pertsonalek horrenbesteko garrantzia dutenik. Zan edut, alderdi sozialistak erabaki zuen, orain dela lau urte, orain, udal
aldaketaren aldeko udal gobernua erortzen utzi behar zutela, eta pentsatzen dute hori izan dela, izan zela erabaki okerra. Eta lau urte beranduago ezingo zutela berriro hankasartze bera errepikatu. Gainera, zerbait irakatsi baldin badigu legealdi hau, izan da, ba hori ez, elkar lanean eta gauza onak eta undiak egin ahal izan ditugula. Adibidez, Iruñeko udalean egin izan dugu, erabaki asko eta asko hartu ditugu elkar lanean oposizioa, hau da Geroa Bairekin eta PSN-rekin, Euskal Herria Bildurekin, eta hori pesatu dela bidea. Estatu mailan ere beste inbeste esan dezakegu, ez? Nik uste dut zorionez Euskal Herria Bilduk erakutsi duela instituzio guztietan bere erantzukizuna, hemen Euskal Herrian eta Madriden, eta orduan pentsatu dut hori dela bidea. Behin honetan hartu beharreko bidea, bestela jendeak etzigun hori barkatuko. Beraz errazago ikusten duzu oraingoan bai, eta emaitza berdinak errepikatuko balira zu alkate postuan ikustea sozialistekin akordio bat lortuta? Bueno, hombre, guk horren alde egingo genukelan datuak errepikatuko balira. Ez, pentsatzen dugu, alkatetza berreskuratzeko modu ezberdinak daudela, adibidez, ba, pues, utzia zue amesten, baina, hombre, niri gustatuko litzaidake baita ere Euskal Herria Bildu, Iruñan lehen indarra izatea. Ezta, aprobetxatuz, noski, eskuinaren zatiketa, eta, bueno, pues, jendeak ikusi izan duela oposizioa, benetako oposizioa nundik etorri den, pentsatzen dute maitza onak, oso onak izango ditugula. Eta ordan hori bada bide bat. Bestela, guk beti egin izan dugun bezala bilatuko dugu besteekiko akordioa. Baina, pentsatzen dut, Iruñak ezin dituela beste lau urte gehiago galdu. Eta are, gehiago, kontutan hartuta, behin eta berriro ikusten ari garena dela, Iruñan badagoela gehiengo progresista bat aurrerakoia. Nola da posible, ez gutxiengoa duen eskuina gobernuan izatea, eta hain gaizki egiten izatea, baldin badago, ba hori ez beste gobernu alternatibo bat egiteko posibilitatea. Ba, best trukea aurre ikusten duzu, alegia, legealdi honetan gertatu den moduan, gobernu kanpotik, Nafarroako gobernu kanpotik, Euskal Herria Bilduk neurri batean sustengatu duen bezala Maria Txibite gauza bera eskatuko zaio Iruñako udaletxean, bata bestearen truke? Bueno, ez dut uste trukaketa merkataritza kontua denik, ezta? Nik uste dut gehiago dela, ba hori, ez? Ba logika bat aplikatzea. Ezta? Nik uste dut Iruñan bizi izan duguna izan dela benetan latza, legealdi honetan, zintzoki esate dizut, ez duela udal gobernu honek ongi egin guri begira, ezkerrari begira, edo sektore ez dakit ez, abertzalei begira, baina ezke ez da ere eskuinari begira ez dute ongi. Objetiboki ez hartu dituzten erabaki asko eta asko okerrak izan dira eta horrek markatu du legealdiaren norabidea. Eta hortik etorri behar du alternatiba bat bilatzeko posibilitatea. Eta noski, Iruñeko udalean, emaitzei eusten badiegu behintzat, Euskal Herria Bildu izango da lehen indarra, eta beraz, berari dagokio, ba, hori ez, gobernu alternatibo bat, eraikitzeko erantzukizuna. Uruñako udala ez ezik, aldaketa inbat udaletara zabaltzeko erronkaz mintzo zarete Euskal Herria Bildutik, berriz ere, sozialistek izan dezakete hemen ere giltza? Claro, hori ze gertatu zen aurreko hauteskundeetan, Euskal Herria Bilduren eskuetan giltza egontzenean, guk ahalbidetu genuen aldaketa, baina etzen alderantziz gertatu. Eta kasu horretan, adibidez Iruñan edo Barainainen eta beste hainbat toki importanteetan, oposizioan Euskal Herria Bildu lehen indarra izan da, PSN-ren eskuetan egontzenean aldaketa, ez zuten hori ahalbidetu. Eta hori da, behin honetan, nik uste dut, en fin, jendeak barkatuko ez zuena. Bide batez, alderri sozialista aipatuta, ze balantz egiten duzu agintaldia agortzen amaitzen ari den Nafarroko gobernuari buruz?
Bueno, Iruñari dagokionez, pentsatzen dut galdetzen zula. Bai, eta ba. Eta Nafarro osoari begiratuta ere bueno, bai. Ba, pentsatzen dut egon dela argi da, egon dela gauza asko politika sozialetan eta asko konpartitzen dugula alderdi progresistak garenen enean eta orduan aurrekontu nahiko ba hori, ez, progresista aurrerakoiak eta positiboak atera izan ditugula. Iruñari dagokionez, adibidez, ba naiz eta Enrique Maiak bere aurrekontuak aurrera ez atera, lau urteetatik irutan ez dute aurrera atera, gero aldaketa presupuestarioen bitartez albidetu dugu, edo nolabait suabizatu dugu eskuinaren politika eta neurri sozialak, ez, aurrera ateratzeko posibilitatea bultzatu izan dugu. Hori iruditzen zait dela bidea. Behin honetan, legealdi honetan, Enrique Maiak behin bakarrik aprobatu zituen aurrekontuak, PSN-ek erabaki zuen, guk ez, baina PSN-ek erabaki zuen aukera hori eman behartziela, kontutan hartuta, bueno, hori izan zen PSN-etik esan zena, ba hori ez, zein zen egoera, latza, pandemiaren irteera, tau eta beste, eta Enrique Maiak erakutsi zuena izan zen etzuela hori merezi. Eta benetan, gezurretan aritu zen PSN-erekin hainbat gauzatan. Eta ez zituen, bete, ez da ere hartutako akordioak. Beraz, argi dago bide hori ez dela zuzena, eta bilatu behar dugu beste bide bat, nun, Iruñaren kasuan, errepikatu egiten dut, oposizioak, oposizio progresistak aurrerakoiak duen gehiengoa, ez, ba hori, ez mai gainean jarri behar dugu. Nafarro erkidego osoa hartzen balin badugu, zuen babesarekin aurrera egin dute Maria Txibiteren gobernuak aurkeztu dituen aurrekontu proiektu guztiek, izan ditu hainbat urratzuk esan duzu gizarte arlotik, baina euskararen akutzi du eztabaida. Euskararen dekretuaren inguruan eman diren edo eman ez diren hobesan da urratsak. Bueno, pues hori da hain zuzen ere lehen esan dute indar aurrerakoiak garenen enean PSN eta gainerako eskerreko partiduen artean eta Euskal Herria Bildu, ba hori ez asko konpartitzen dugula, hizkuntza politikan berriz, pues argi dago diferentziak oso handiak direla eta ezin dugu inolaz ere babestu, ba hori ez gobernutik hartu izan diren hainbat erabaki. Bueno, Iruñan ere gauza bera gertatu zen, euskararen udal araudia edo ordenantza bertan bera gelditu zen eta horren ordez, beste bat askoz ere, ba hori ez, murritzaileagoa jarri zuten martxan, nik pribatuki zein publikotik, publikoki esan izan dut, ez da, eskuina dela politika sozialak aurrera ateratzen ez dituenean, eta ez dakit ez, mugikortasun jasangarrian ere eskuina da, eta eskuina da baita ere, hizkuntza politikari dagokionez. Barkatuko jazu, hortan bai, insistitzea, eskuina da hizkuntza politikari dagokionez, baina ezkerreko gobernu batek, kasu honetan, Nafarroko gobernu batek, hizkuntza politika areta aurrerago eramanez izana, nola ez duzue gehiago presionatu aldo horretatik, esan nahi nola ez tan alderdi sozialestan neurri batean behartzen nahi duzuen hizkuntza politika hori garatu dadin? Bueno, ez dakit nik nola behartu daiteken gobernuan edo ze tresnak dauzkan kasu honetan Euskal Herria Bildun Nafarroari dagokionez, ba hori ez, PSN bortxatzeko hainbat gauzatan. Nik bai itxaropena dudala urrengo agintaldian gauzak aldatuko direla, ikusi behar da lehen esaten duen bezala, ez da, eskuina dela beti, eta salbuespenik gabe, eta ezin dela eskuinaren, hizkuntza politika eskuinarekin paktatu, hainbat gauzetan, bizitzaren arlo guztietan erakusten dutenean, ze urrun dauden, ba hori ez, gure planteamenduetatik. Urrun baldin badaude ekonomian edo baldin badaude politika sozialetan, hizkuntza politikan ere oso urrun gaude. Eta desde luego, pentsatzen dut horren horren alde jokatu beharko dugula, horregatik nire esparrua udala da, guk gogor kritikatu genuen adibidez PSN eta Navarra Sumaren arteko akordioa euskara politika, ba hori ez, murritzaile bat aurrera ateratzeko. Lau hilabete terdi gelditzen zaizkio agintaldi honi, bai Iruñan, baita Nafarroan ere, orain arte izan duzu esaten ari gara, harremana alderdi sozialistekin, hemendik eta aurrera, zailduko dira eztabaida horiek garratzagoak ikusiko ditugu hauteskunde atari hauteskunde horbiltzen ari denean?
Bueno, ni beti badakizue, ez, agintaldi guztietan azken urtea nahiko berezia izaten da. Askotan gainera partiduek haien profila azpimarratu nahi izaten dute eta pentsatzen dut, pues bueno, pues gauza batzuetan urte berezia izango dela. Baina gure aldetik behintzat hori konpromiso hori badugu jarraituko dugu berdin berdin bilatzen ezkerrarekin eta alderdi progresistekin akordioa eta are gehiago politika sozialei dagokien aspektuetan. Mm-hmm. Hau da, jendeak ezin du, inolaz ere ordaindu, profil markatze nahi izate horiek, ez da? Eskuineko alderdiek orain baino lehen erabili izan dute, zuekin lortu diren akordio horiek nolabait alderdi sozialista igatzeko, orain ere izango da tresnetako bat, hauteskundeak iritsi bitartean, UPNek adibidez? Bueno, bai, pentsatzen dut orain berri orain dela urte egin zuten moduan, orain dela barkatu 7 urte egin izan zuten moduan iragarri nahiko dute, ba apokalipsia eta betikoa, ez? UPNren atzetik kaosa dagoela, Deus ez dagoela. Zorionez, orain pasaden legealdian demostratu genuen hori ez dela. Horrela nik beti esan izan nuen gobernuan geundela, alkatetza genuela, nik beti azpimarratzen nuen pasaden legealdiko leksiorik importanteena hoize zela. Ez da, badagoela gauzak egiteko beste estilo bat, badagoela gauzak egiteko beste modu bat, eta modu zintzoa eta eraginkorra dela gainera. Zorionez, hori dugu gure, ez dakit ez, gure karteran esango genuke eta mai gainean jarriko dugu baita ere urrengo legealdira begira. Bai, Joseba Siron, Euskal Herria Bilduko Iruñeko alkate gaia, hilabete gutxi gelditzen zaizkizue, baina bere alakoan izango dugu gurean hauteskunde deialdi hori erakunde guztietan, beraz, datozen hilabeteak indar hartu, datorkizuna bagogorra izango delako neurri batean, eskarrik asko. Eskarrik asko zuei.